Eguerdion, Amaia eta Ione. Eguerdion. Izpazter eta Morotuko irakasleak, gaur posa handiz jaso duzue merezitako diploma oroigarria kalitatea hezkuntzan egoteagaitik. Kontaiguzue mesedez, zen nolako ibilbidea eraman duzue eskola? Ia bizketsu bat galduta modura ez, zelan izango ginen kapaz egitzeko bai ez, momentu baten erdiparian esaten genuen, buah, hau igual izango da gehiagik gutzako, zekau eskola txikin izaterakoan gauza asko agartzen duz ganian, eskolan dizen, askolan di baten moduko biharri zeanak, eta zere gineatauko guz, baina jente gitxiagoaz. Baina gerora, kepak eta animata eta esate ben, bai, etxikusiko zue gerora zelan merezi du da ben, eta egiz da, azken finean merezi du dago sartzien horrek ze asko laguntzen dago antolamendu mailan eskolarako. Ze onurak ekarri ditu? Bueno, gu eskola txikina izan da, beti pentsa dugu, ba, edozein momentutan batzen ginela, edozein momentutan itxe gendu zen gauza, baina gero hori dana ez gendu nidazten. Ez? Txikina eta arrestasuna biltzeko eta gauza komentateko. Ikusten gendu nahin beste gauza egin da zeudela, baina ez eguela esabez idatzitza. Orduan, ondela bost urte hasi izan beste irakasle bat, entzun daukan, eiban garatu bat, urren urtean eusu zendari moduan egin eban astebeteko ikastaroa Josu Etxaburu, ez da miren Bilbao, ez da... Da, bueno, hasieran bai kostaitzen da, ze, karo, gauzasko dagoz, baina, bueno, behintzat daukagu irakasle kuadernua, eta, ja, karo, gugitxi gara, baina urtero daukagu plantien aldaketan, eta etortzen da jendia beti esaten dau, irakasleko kuadernua oso ondo dagoela, programa zeinuak egin da dagoz. Ez da hona esan, ba, hor dagoz, da urtero datorrenak ikusten da, esaten da, ba, aldatzen dut, ose, ez dago hor mobidu bari, eta inbeste gauza dagoz. Baina izan da, irakasle desberdin, aportazioa on eta gauzenok eta lehen egon dizena be bai. Eskola txiki batentzako zarean egoteak ere laguntza handia suposatuko. Gauz, zeure beste eskola txiki batzukin kontaktuan, baina handizakin beti gelditzen gara holan da, bazte hortuta eta holan danok antzeko zeo zer bai etzen dugu. Bai, bueno, lehen egoten zan, gure artian koordinazio gehiago, baina bueno, kalidadia guretzako izan da momentu bat, izpazterkokin berriro batzeko atzikia edo berriro kontaktuan ipintzeko, ezta? Eta igual hortik be, sortu naldira beste gauza batzuk. Esan nintzatu nuera garrizena, irakasle berri askok esaten da bela, jo, ze ondo, danok azu organizata, ez? Ezken finean, nipetzat eskola guztizak danak etxen da bela, baina hori organizazioa eskertzen da, ez atoz eta bakizu zer mon behar dan, bakizu nora esun ze hori jarraitzu behar duzun, orduan horrek asko laguntzen dago. Txiki batek posible du ere sartzea, horrelako... Hombre, igual eskola handia zein txikinak, eta harrera prozesua, baina hori, behortze ukitzia eta urtero ukitzia aldatzeko edo betzeko eta oso garrantzitsua da, eta gero nahi bezan bidot, kepa eta Lurdezen laguntza, bueno, ekara gresi izan dela urtean, da pasan urtean bebai. Da horrekuan nien dintzen egon, baina egon zana Josu Etxaburuaz da miren Bilbaoz bebai, oso ondo, oza, hor sentitzen zara bintzat ez zaozela bakarrik, alde batetik, kalidadeko rexoruak, eta bueno, balio garrizia dela. Auditoria pasata gero, aurten ikustu guri tokaten jakula beste momento bat hartzia, eta zatia benetan, hau, holan dago, eta esan dozkue ondo dagoela, baina holan jarretxuko dugu, egin behar dugu beste hausnarketa bat, praktika honakin batera, ez? Eskolan dizak itzen dara, moldatu, badibiz gutzako guza batzuk igual, ez sobra, baina adibidez, bilerak eta guk egunero etxen duz dano batera, orduan horretxe moldatzia izango zen eskola txikina. Baina bestelan ondo torten da bai eskola txikintzako zein handizintzako. Orduan gomendatuko zen dukete. Bai. Bai, bai. Naiz eta momentu batzutan agobiata egon, da ez ulertu eta UPR0 bat, pixka kostaten da martxa hartzia, ez da? Baina, bueno, laguntza baukazu eta... Eta alperkerizak egual motatzu papeleuen hasierako hori, hene, organizatia, baina behin organizatak gero konturatzen zara... Errestutzen dago baina. Errestutzen dut zula lana. Ba, mi esker. Bai, zuri. Eta pospozik kontatu eskolako jendeari, zenolako eguna, bizi duzuen. Bale, venga, eskerrik asko.